Badakizurrian herritarren batzarra abiatuko dela? Bertan, debagoienean, energia transizioaren inguruan eman nahi ditugun urratsak argitzen asteragoaz. Eskualdeko 50 herritarri eskatuko diegu, energia kontsumoa murriztu eta energia berriztagarriak garatzeko gomendio sorta bat osatzea. Urriaren 18an hasita, udazkeneko 5 larunbatetan 5 lansaio egingo ditugu. Bergarako Miguel Altuna lanbide heziketako ikastetxean 9:30 6:30. Eta horren guztiaren trukean, batzarkidek 400 euroko ordainsaria jasoko dute. Lansaioetan, otorduetarako eta atsedenerako tarteak ere izango dira. Baina nola aukeratuko ditugu herritarren batzarreko kideak? Bazozketa bidez. Eskualdeko hainbat herritarrek gonbidapen bat jaso dute etxeko buzoian, gutunazal hori baten barruan. 15 eguneko epea izango dute gonbidapena onartzeko. Gonbidapenari baiezkoa eman diotenekin, bigarren zozketa bat egingo dugu. Eta herritarren batzarra osatuko duten 50 kideak aukeratuko ditugu. Gonbidapena jasotzen baduzu, lasai. Prozesuan parte hartzeko, ez baita gaian aditua izan behar. Izan ere, herritarren batzarreko kidei erronka honi aurre egiteko laguntza eskainiko zaie. Zein da herritarren batzarraren egitekoa? Lehenengo fasean, galderari erantzun ahal izateko, herritarren batzarreko sustatzaileek informazioa jarriko dute batzarkiden eskura. Bigarren fasea, deliberazio fasea izango da. Jasotako informazioa hausnartu eta gogoeta partekatuko dute adostasunak bilatzeko. Eta hirugarren fasean, prozesuaren sustatzaile den mandatu organoari adostutako gomendioak helaraziko dizkie. Datozen egunetan adi buzoiari, eta gonbidapena jasotzen baduzu, esan bai. Argitzen, energia transizioaren norabidea adosten. Argitzen.eus